zure lanbidea da? Itxas zoologoa. Itxas zoologoa! Orduan, ondo, bastante. Itxas zoologo izatea da? Itxasoko animaliak aztertzia. Txikinetatikan, hau da, zooplantonatik hasita, haundien arte, dala bale urdina. Hor dauen espektuotan dauen, animali guztiak aztertzitunak. Esan genezak edala, itxas biologian zati bat. Teire lana zer deke eunero itxasora jutia? Adar pila zeuek. San Kriston adar pila daude itxas zoologian. Batzuek aztertzitu daiez mikroplastikoak eta nola eragiten duen gure kostaldetan eta gure kostaldeko animalitan, beste batzuk kuota jartzeitue, ni espezializatu nintzen zoarkeologian. Hau da, nik, hori jokoa izan da bali historio zon jak, zautzak, getaiak, hori jok, eta bar. Eta beti mirestuta gatu zenez, bordatxo atzian zeon bale zur bat, eta beti aztertu nahi izanun. Eta orduan, pauso ezberdinak botatzen junitzen, hasi nintzen karrerakin, gero masterra, gero espezializazioa, da bukatu hori joko bale horren ezurra aztertzen, eta datazio bat iten. Hala! Eta hori noiztik nahi izan dezu bale hori aztertu? Txikitatik, Eta datazio intxezun? Bai, 12-13 mendekoa. Hala! Uste genuna baino lehenagokoa. Ja. Eta izenik jarri diozu baleari ez? Balea, gauza, nola airian egon dan kriston urtepila azkenen ADN-a degradatu inda. Gaur, emategun informazio oso gutxi da. Esatigu bale bat dala. Gu pentsatzeu izan laikela Euskaldunon balia. Hau da, Euskaldunok eizatu genuen bale hori. Horren beste armarritan agertzen, azarautzeko armarritan adibidez, espezie hori agertzea. Getaian baitare, mutrikunde bai, endaian baitare. Zezutaz aparte oroar esango zenuko Euskal Herriak ezagutzen duela pixkat gure itxasoan hor urazpian dagoena eta edo? Ez. Zoritxarrez ez. Nioin dela, 2015an hasi nintzen divulgazio zientifiko munduan. Galesen neon bitartian, diru laguntza txikioa jaso nun Galeseko gobernutikan, eta hasi nintzen bertako ikastoletan, pixkat bertako faunai buruz itziten, itxas faunai buruz itziten. Honea etorri nintzanean, hasi nintzen hemengo ikastoletan. Eta kontuatu nintzen nahi ez zautzan, hemengo gaztiek etzekiela, lehen da bizi armarrian bale bazeola, da bigarren espezie hori zeintzan. Espezie oso konkretua da. Oan, existitzen da, espezie hori? Espezie hori gure kostaletik desagertu nintzen, estingitu nintzen. Dagoen gehatzea bakarrikan, estatu batutako kostan. Baina espezie horrek oraindik irauten du. Irautegu, baino... Evoluzionatuko zen, baino... Bai, berdina da, espezie berdina da, gertatzen alen oso bi poblazio bat. Mendebaldekoa, Atlantiko mendebaldekoa da, bestia ekialdekoa. Ekialdekoa estingitu ingenu. Eta orduan gatzea mendebaldekoa. Ze gertatzea, mendebaldekoan gelditzea bakarrikan lareun bat ale olakon bat. Kau, nik orain galdera izena ingo dizut, ze importantzia izan du, ze garrantzia itxasoak Euskal Herrian? Nik usteet, lurrak bezain beste, ez dut, esan nahi lurra baino egeio, baina lurra bezain beste. Azkenen, Euskaldunok munduai gure presentzia mundun eman genion itxasoa guten, ez da? Azkenen, lehen da biziko idatzia bale izan buruz eta haragi horren merkataritzain ingurun, da 1058koa, 11. mendekoa, Baionako merkatun. Orduan pentsa, guia bagen bilela hori. Frantzitikan, 12. mendian pixkat iparaldera joan ginean, Irlandan geuen, Norvegian geurden, gero hortikan Islandia joan ginean, Groenlandia, azkenian ternuan bukatu genuen. Eta hori inbitartian gure kultura eta gure ezagutzak banatzen joan ginean. Beraz, itxasuak garrantzia handia daka, ez guan bakarrik, baizik eta gure kulturan edatze hortan. Eta Josua galdera bat, eta gaur egun adibidez, zenei irutzat, itzaiten jendiak inda, leheno, arraik gehiago bezala ikuste ziala, ez? Zego eratan daude itxasuak, gaur egun hemen? Alderdi negatiboa daka, eta alderdi negatiboa da itxasua ez da hola egotia zekan egoera honian, hau da, nahiko gaizki da, mikroplastikoatik, kutsatzailegatik, gasolinak eta bar, itxas zarata de oso arazo handia da adibidez bale eta izurrentzat, behaiek komunikatzea soinu bidez. Eta azkenen itxasontziak ere egiten dituen soinuak behaiei afektatu egiten die. Baina alderdi ona itxasuak esaten bezala resilientzia askoak, hau da, bere gaitasunak berreskuratzeko potere handia daka. Orduan, zorionez guretzak gauzak ondo egiten haste balin bagea, horrek eragin positibo bat edukiko baitare itxasua. Oraindik beraz, badago aukerarik. Dena ez dago alduta. Beti dago aukera gauzak egiten ondo egiten haste balin baia bai. Aukera bango banizu edozein itxas espedizio egiteko?
Amesten duzu espedizio jakinen batekin? Baliakin bezala. Zer egitea gustatuko litzaizu? Nik beti nahi izan detin Euskaldunak ingenun bidai hori, edapen hori, errepikatu eta toki desberdinoietan jun, bertako jendeak initzei pixka bat erreplikatu behaiekin dako hori. Hau da, Irlandara jun, bertako... Azkenen informazio pila bat galtzen da bitartekotasun hortan, ez da? Eta hori pixkat errekuperatu, hori pixkat bildu, eta gure altxor bezala hemen gorde. Wow. Beretan, lortzezun, kriston interesantzia... Eta zera, eta karabela portuguesa, oain zer? Horrek. Hori egia, galartzai horretxek zertzei, burua usteia. Bainatu gaitezke lasai, ala? Kalabera. Karabela baldin badaude, bainatu, nien itzabe bainatu. Ez baina gaur egun nola dago, ez da kalabera, da karabela. Karabela. Karabela, Portugaldarraren egoera. Kalabera. Zein da, gure kostetan, ondo goaz edo... Bueno, garbiketak ite ditu. Kontu noki berdo horiek itxas animalia diala. Da, behaien ekosistema itxasua da. Azkenen atzerritarrak itxasuan gugea. Gertatzena da, iristeala udara eta guztian edo lauretan sartu da, behaiek orgu baino lehenotik. Claro! Orduazte piztinara! Saria garri nahi zuetenak ez. Nik sare bat nahi jarri. Ez da posible, ez diliteke. Ez, baina behaien bizitzeko, itxasua zeundidan. Bainito txiki bat lasai hartzeko. Piztinan, Josua, plazer bat izan da. Berdin, eskerrik asko. Pentsa, horiotik datorkigun bigarren lanbidea da. Ze kolore horia daukan horiok, eta bigarren gorrizta bertatik... Egina, bai, lehen bai. Josua Erranz. Eskerrik asko. Josua, eskerrik asko. Oso interesgarria eta suerte eta animo espedizio horrekin. Eskerrik asko. Gure itxasetako fauna eta flora. Eta kontuz hori Jon, karabela. Kontuz hori Jon oroa, bada ez da.